Arratzaldeon, sondika, arrastion, txori herriko, herritar guztioi, iritsi da, hainbeste espero genuen eguna. Iritsi da, 2013ko txori herriko izarren distirako final haundia! Eta iritsi da eta iaz ere gogoratzen dut berdina esan nuela, baina urten ere errepikatu egingo dut. Ezin genuen urtea amaitu, bakizuek gabonak ateioka ditugula, eta ezin genuen urtea behar bezala amaitu, jakin gabe txori herriko talentu biziena dutenak nortzuk diren ezagutu gabe. 8 finalista, abenduaren 4ean eta 5ean, Zamudion eta Derion egindako kastinetan aritu zirenak. Sailkapenak egin ondoren, kastinak pasa ondoren, eta Ugaitz Alegria eta Ilenia Baglietto aktore eta dantzarien aholkuak jasostean, beti ere gaurko ikuskizunak fintzea aldera, gaur taula gainean 8 finalista edo 8 talde izango ditugu. Lan handia egin dute, lehenengo kastina hartatik, lehenengo burutazio horretatik, zer egingo dugu? Hau egingo dugu? Bai, benga, zelan egingo dugu? Geroztik, gaur arte, denbora nahikotxo pasada, eta ikuskizunak asko findu dituzte. Eta horiesek izango ditugu gaur, horiesen emaitzak izango ditugu gaur, hementxe taula gainean ikusiko ditugunak. Beraz, sari potolo bat egongo da, beste sorpresa txeron bat edo beste egongo da, baina sari potoloa talde bakar batek eraman izango du. Gugaitik txapeldunak denak dira, eta denak dira dagoeneko zorionekoak, baina badakizue, bat aukeratzekotan, bat bakarrik aukeratu behar, eta horrek eramango du sari nagusia. Eta saria ez edonolakoa. Ez. 1000 euroko bono saria eskuratuko duelako gaurko txapeldun nagusia! Bai. Eta gainera, 1000 euro askorako ematen du, Eurek nahi dutenean gastatzeko. Eurek erabakiko dute. Eta ez euren aitatxoko da matxok, Norberak erabakiko du non gastatuko dituen 1000 euro horrek. Eta gainera, hori gutxi balitz, kastinetatik pasa diren denek, txapeldunak izan ala ez, denek eskuratu dute horrelako bizeratxo bat. Edo eskuratuko dute horrelako kapelatxo txulo bat. Gaurko eguneko moduko egun eguzkitzuetan, burua ondo estalei eta eguzkitik babesteko. Eta hori egiten duela, sondikan asko egiten duelako eta txori herrin asko egiten duelako, horretarako ere ondo etorriko zaigu horrelako kapelatxo bat. Baina gainera, beste askok ere, gaztelekuetako aurkezpenetatik pasa zirenak, izarren distirako poltza, kamiseta edo euritako bana eskuratu zuten. Tira, badugu zer ospatu, eta gaur hemen ikusiko ditugunak izango dira, are gehiago irabaziko dutenak. Zuen txaloak irabaziko dituzte, imaginatzeo txalo egiteko gogoekin etorri zaretela, imaginatzeo txalo egiteko gogoekin etorri zaretela, ezta? Osondo! Eta, noski, enaiz ni izango, hemen ikusiko ditugun ikuskizunak baloratuko duena. Horretarako, ardura haundia izango duten 3 epaimaikide izango ditugu eta neskamutilok, ez edo zelango 3 epaimaikide. Horregaitik, gure artean ditugu eta txalo bero batekin agurtuko ditugu pelota pixka bat egiteko, gero eurek baloratuko dituztelako zuen herritarrak, txalo bero batekin agurtuko ditugu gure gaurko 3 epaimaikideak. Zuekin, aktore eta dantzariak diren Ugaitz Alegria, Ilenia Baglietto eta Karmele Larrinagoa, hemen txedatoz! Kaixo! Hemen gure 3kote pinpirinean, eta esan diet, gure gaurko publiko majoni, esan diot, ardura zuena dela. Epaitzeko ardura, puntuatzeko ardura, eta beraz, txapeldu nagusia norri izango denaren ardura, erabakitzea zeuena. Baina guk ardura hori badakagu, baina gure epaimaia izango da eurek erakusten digutanen araberakoa. Ez dakit, baina zorrotzak izango zarete?
Ez dugu espero. Ardura eurena da. Bueno, ari gara, pilota beste telatu batera botatzen. Ez genuke nahi zorrotzak izatia. Bueno. Baina, ia zerratorren. Pizkatxo bat bai, pizkatxo bat zorratzen zen bia gara, baina pizkatxo bat. Baina pizkatxo bat bakarrik, bale? Pizkatxo bat bakarrik. Ondo portatu, Karmele? Baparkatu, baina nik oso gaiztoa izango naiz. Hau gaiztoa. Oso gaiztoa da bai. Zu bronkarako gogoekin etorri zara, Karmele? Bueno, ikusiko dugu, Bai. ikusiko dugu. Gero puntuatzerak orduan esango diazu, Ia puntuaketak eta nola egin dituen. Baina zuek txintxo portatu, bale? Jakina. Ugaitz, Ilenia, eta hortxe Karmele gaiztoaren papela egiten. Egurra. Karmele, ikuskizunak ikusi gozatzeko eta puntuatzeko prest irukote? Superprest. Hortxe duzu zuen tokia, hortxe duzu zuen papera, zuen bolaluma eta ekin lanari. Eskerrik asko irukote, txalo zuentzat! Hortxe ba, eserleko hartzen duten bitartean, hortxe dituzte euren karpetatxoak, eta bertan hartuko dituzte notatxo guztiak. Ikuskizun bakoitza ikusten ari diren bitartean, hortxe arituko dira eurek, baloratzen, euren lanak baloratzen. Estenografia, ez dakit musika, koreografia, itxura, hizkuntza, hizkera, ez dakit zer baloratuko duten, baina zorrotzak izango dira, seguro. Horren dudarik ez dut izango eta. Tira, eta horrein bai, guazen, epaimaikidak aurkiztu ditugu. Baina hementxe, taula gainean nire kide, superkidea eta superlaguna den DJ aurkeztuko dizuet, ezta? Bera izango dugu, musika jarri, musika kendu, eta niratzetik hortxe entzuten dugu musika guztia. Bera jarriko du. Bera da gure gaurko DJ-a. Espezial, Jay Txalora berarentzat! Zapa jole! Bueno, neska botilok, jaigiroa ezta, larun bat arratzaldea, eta zelan ez, zuen herriko, txori herriko, herri guztietako eta hainbat herrietako kideak izango ditugu hemen. Beraz, zuen txaloak asko eskertuko ditugu, oso estimatuak izango dira, eta horregaitik, zuek ere epaimaikidak legez, tentuz, erne eta animatzeko prest. Bai, guazen lehenengoarekin, lehenengo taldea, Kerman eta Izanek osatzen dute. Adiegon eta lehen hilaretan zaudetenak, kontu zibili zuek ere, erne. Euretariko bat, kaskoarekin dator. Bideo benetan arriskutsua montatu dute, eurek gainera grabatu eta eurek editatutakoa, eta hemen txegingo izkiguten trebesia guztiak ere, zuzenean, eta trampa gabe, hemen ez dagolako tramparik. Zuekin, bideo arriskutsu bezain ikusgarri eskainiko diguten, Kerman eta Izan, asteragoaz!
Berritxo bat, torrena, Kerman eta Izan. Guazen aurreratzera. Bueno, nor da Kerman eta nor da Izan? Ni Kerman naiz, eta honek Izan. Bueno, Kerman, eta honek jostailuzo ematen modu ere, benetan ari zara grabatzen. Bai, Eta bideoaren zu grabatu duzu. bai, Bueno, zer, ikusen entzunezko mundua eta bideo mundua asko gustatzen zaizu da? bai. Eta honi horrako piruetak egitea ere, gustatuko zen ez da? Hori gehiena. Kerman, zutan nire hartan, begiratu ez dira. Zer bat dira gauzia? Oso gutxe. Nik usi dutenak oso gutxe. Baina beti bere ondoan egongo zara, ez da? Grabatzea, Hain geru guardako izango zara bintzat. Izan, nongoak zarete? nesamakoa. Lezamakoak. Lezamako jenderi bai? Zun bat, zelako gozamena? Izan, eta Lezamako kaletan ensaiatzen duzu edo non entrenatzen duzu? Bai, kaletan eta eskolan dau bat. Eta hor egiten dugu saltoa. Eta Kerman grabatzen duzu. Zelako kide hona hartu duzu zuke, Izanak esatuko ba? Kesatzeko gure zaude mentxe. Izan, konta idazu, Lezama bertan, zenbat espaloi, zenbat farola, eta zenbat kale apuntu dituzu. Bat nez. Bat bez. Fidatuko gara? Bai, ez da? Bueno, guazen entzutera, bikote, guazen entzutera epaimaikidek zerbait esan beharko dizuet eta beti ere gaur egin duzuen ikuskizunarekin lotuta. Ea ba, Ileniaren balorazioa. Bueno, betiak, basorionak, eta bio balorazioa egin dut, bale? Alde batetik Kermanena, ze nire ustez oso lan polita indozu. Egia esan, ez da oso ondo ikusten pantalla, hori besan da, baina ikusten da oso lan ona indozula, eta montajia indozula zeuk, eta grabatu indozula zeuk. Eta gainera, oin momentuan zeunden grabatzen? Bai. Egontera grabatzen, osea, hor barruan badaukazu, oin gertatu den guztia. Hortxe dakazu, kamera. Bale. Teknologia, Material gehiago dakazu oin. Bale, txalo bero bat alentzako bai, Hortxe ba. Grabatzen dago. Eta bentsa grabatzen ari da, Ia irribarretxo bat. Hoize ba. Bueno, bakazu oin be materiala galonetan gertatzen ari darakin lan egiteko eta montatzeko. Oso ona zara eta zorionak benetan. Eta zuri izan, zorionak ere bai, ze bueno, oso gaztea zara eta patinetakin egiten dozuna zoragarria da benetan. Eta bueno, salto indozunean ona gure gana izan da, eta hor mantendu dozu, gainera, naiz da, momentu baten jauzi eta hor jarraitu dozu. Eta zuzen eta atente jarri zara da behin gaurrera, da hola jarraitu behozu ze ikasten ari zara eta hori behozo garrantzitsua da, jakitea jarraitzen aurrera. Ilenia, baina lehen kontatu digu, Kermane kontatu digu askotan ez dela jauzi. Eta nik esango nuke bere bizitza osoan jauzidan momentu bakarra gaurkoa izan dela, Bale, orduan bale. Beraz, baloratzeko orduan zuek ere kontuan hartzeko, mesedez. Bai, hartuko dugu kontutan, jakina baietz. Bueno, ugaitzek zerbait esan nahi Gauzatxu bat, ikusgarria izan dela, eta hori bai, hemen zaudetenok eta bideo hain ondo ikusterik izan ez duzuetenok, jakintza zuen YouTubeen ere badaukatela bideo hau argitaratuta. Ara, eta zein da zuen YouTubeko kanala? Izan Track U. Zelan parkatu? Izan Track U. Izan Track U. Eta zabalduko dugu blog bat ditzen dena BizTV. Zuen kontura. Blog bat zabaldu, txalo bero bat eurentzat. Teknologiekin ere, adituak. Kerman, Izan. Epailek ikusi dute zuen lana, eta beraz euren balorazioa entzun da, positiboa, horrekin geldituko gara, ea sorterik duzuen, gainontzekoak ikustera guaz. Ados, zuekin, Kerman eta Izan, txalo bero bat eurentzat, eskerrik asko. Eta bigarren parte hartzaileak txundituta utziko gaitu. Eta hauen ikusgarritasunak eta fisikoan eta trebezian erakutsi duten ikusgarritasun hori, beste honek, bigarren honek, ahotzean erakutziko digu. Bai, honek ez duelako nik dudan ahotz tafaiero eta kamioneroa. Horrek oso ondo abesten du. Bera, Iker Elustondo da, eta kantu oso ezagun batekin etorriko zaigu. Kantu hastezin, bezain tradizional batekin. Ez dakit zuek ezagutuko duzuen, baina Itatxo eta Amatxori galdetu, ea Gorka Kenerren azken agurraren negarra abestia ezagutzen duten. Bai, Aitatxo eta Amatxoak hemen zaudete,
ezagutuko duzu, ezta? Eta izenburua bera esan da ezagutzen ez baduzue, Iker Elustondok bikain kantatuko digu orain. Belarriak findu, Ernegon, eta badator zuekin, eta txalobara batekin agurtuko dugu, Iker Elustondok! Lara, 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 la, lara, la, lara, la, la, lara, la, lara, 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 lara. Norazoaz euskal semea, arma hori eskutan, armen hartzera deitzen naute, Frantzen aldera. Euskal Herritik urrunduz, tatzerrira joanak, azen egarra entzunen duzu, Euskal Herrietan. Mort pour la patrie, mort pour la patrie, euskara baitzik etzakiten haiek. Mort pour la patrie, mort pour la patrie. Mort pour la patrie, euskara baitzik etzakiten haiek. Mort pour la patrie. Iker! Bueno, Iker, zuk ez duzu musikarik behar? Ez. Zuk mikrofono batekin nahikoa? Bai, Konta idazu, nork aukeratu zuen kantu hau? arrebak. Ah, Bai, eta zuk ezagutzen zenuen horretik? bai, Bai, ezagutzen zenuen. Gorkaken Ernorden ere badakizu? bai. Bai, Wikipedian begiratuko zuen, seguro, Claro. Baina, bueno, ondo dago, dokumentatzea ondo dago. Azken agurraren negarra, Mort pour la patrie, Bai, edo aberria gaitik hilda. Ez dakit, kantu emotiboa, ezta? bai. Zer sentitzen duzu kantatzean? Ba, kantatzean, Mikrofonoa. Kantatzean, oso gustura sentitzen naz. Nire ametza, sentitzen duena jendiari erakustia da, eta hori importantiena. Eta hori txikitatik betidanik, etorri hori betidanik izan duzu? Bai. Kantatzarena? Bai, amaku batarra izanik, Ara? bai. Amatxo, kubana, oye, mi amor, non dago amatxo? Ahortxeago, kaixo, amatxo, txalobero bat amatxo erentzat ere, Hortxe Ikerren amatxo. Bueno, hemetik irtetzen zarenean, egiozu mesede bat amatxori, eta erosiozu babero handi bat, Urrengoan zu ere ikusteko. Tira, guazen entzutera ia, kasu honetan, hau nahiko seria dago, Ea Karmelek zer dioskun. Gauza bat esango dizut, mutila. Claro. Orain galdera da. Eta Karmelek horrekin zer esan edu. Claro. Esan nahi dut zoragarria izan dela, abeslaria naizenez, alde batetik oso ausarta dela mutil hau, hor akapela abesteko, da ausardia handia behar dela, timbre izugarri polita daukala, oso ondo egin duela entonazioa gainera, abesti hori izugarri gustatzen zait, ez daukat, ezin naiz gaiztoa izan ze pena, jode. Ni esker. Eta jarraitu behar duzula. Hori ondo egin duena, enseñale? Ez dakit, ematen badituzu kantu klaseak edo apuntatu behar zara lehen bai lehen, hori da. Ez bera bere etxeko dutxarekin nahikoa du. Bai, Etxeko dutxan kantatzen du normalean. Ez, Iker? Bai. Imaginatzen, nik horren saiatzen dut. Karo, ni Bai, Claro, baina bare. Goze naturalak izatera, seguru. Hori, ahotz hori
ezin da, oso ondo egiten du, bera, baina hori landu behar da, eta gero eta hobeto ingo duzu, eta ikusiko duzu, hori. Nire aholkoa, eta, egin behar duzuna, derrigorrez, da hasi kantu klasetan, eta jarraitu, eta aurrera, ze oso ondo egiten duzu. Hemendik aurrera. Zorionak. Eskerrik asko. Baduzu bidea, beraz, Iker. Txalo bero bat, txalo bero bat. Karmelentzat. Beraz, horrekin geldituko gara, ondo gaude, timbre ona dugu, gustua dugu kantatzeko, baina hori findu egin behar da. Iker, ekingo diozuko gor? Bai? Txalo bero hau, zuretzat. Txalo bero bat erabentzat, Iker Elizondo! Eskerrik asko, Iker! Tira! Atretzu ederra jarri dikut hemen. Listo? Hori mugitu egin da. Jarraian, ez dakit, nik zalantza daukat eta gero hitz egingo dugu horren inguruan. Nik ez dakit antzerkia ikustera goazen jarraian, ez dakit dantza ikusiko dugun, ez dakit, Ilenia, igual egongo da antzerki dantza edo egoten da, ez da? Antzerki eta dantza ustartzen dituenak, ez da? Zuek ere egiten duzu emaiz eta, urrengo hirukoteak erritmoz beteriko antzerki dantza bat eskainiko digu, horretan geldituko gara gu. Eta eurek dira, eta txalo bero batekin agurtuko ditugu, Idurre, Gorane eta Patrizia! Jo, bariko batean eta ni zigortuta. Nire amak zigortu gina Euskarako bazterketa suspenditu egin dudalako. Berriro ere errepikatuko dut. Eta ez badu aprobatzen ezin izango nahi zatera. Irandereñoak Euskarako lan bat egitea bidali du. Txikitan guztoko genituen euskaraz hitz egin behar dugu eta horrelako movida. Lanarekin hasiko naiz. Egia esan, ez dakit nondik hasi. Hainbat momentu izan dira. Mila gauza ditut esateko buruan, baina hitz bakar bat ere ez dagoen. Orain konturatu naiz, zenbat postasun ekarri dizkiaten panpintxo hauek. Mai eta Lulu zuten izena. Badakit izenak ez direla oso originalak, baina posturterekin ez pentsa asko nekiela horretaz. Mai, dantzari oso divertigarria eta moderna zen. Lulu ordea, hainbat pirueta eta dantza klasikoak egiten zituen. Hori zen nik imaginatzen nuena. Niri gustatzen zitzaidara nik ipinitako izaera. Txikitan dituen ideien ispilua da, haietan daude adierazita nire irri eta malko guztiak. Tira, orain nagusiak garenez ez gara gauza hauetaz oroitzen. Orain mobilarekin gabiz, gora eta bera. Benetakoak izango balira, bai paregabea izango litzateke. Argi utzi ditut gauza hauek. Dena hausnartu. Orain badakit, maite ditugun gauzak, beste poz eskarri dizkiguna, ez dugu inoiz galtzen utzi behar. Gu garelako gure ideien jabe. Urriko arratxartan, enitzun agurresan, hitzez akordatzen naiz, izan ginen aurraien, ikaragabeko irriak non dauden, ez zara ondarrezko dorretan defendatzen ginen marea igotzean era berean imaginatzen zaitut olatu solatu
borrokatuz eta zu non zaude zu eta zu non zaude zu. Baina zer da, hau ez da posible. Zikiran sentitu zenuena berriro sentitu egin duzu eta gaur musikarekin piztu egin gara. Baina nahi oraindik ez esnatu. Baina, nola izan liteke? Ez dakit. Hau zure errua da. Hau euskararen errua da. Ez, Mosola, zure errua da, ez ezazu mesedez. Baina nola? Ez dakit, ni musikala sailaren dantzaria naiz, baina nahi beste eskola batekin dabil. Eta musika batzuk ipintzen baditu ea piztu egiten den? Let's go to the beach, eat, let's go get a wave. They say what they gonna say. Have a drink, clink, found a Bud Light. Bad bitch like me, it's hard to come by. The Patron, let's go get it down. The sound, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't give two. I'm on the floor, floor. I love to dance, so give me more, more. Till I can't stand, get on the floor, floor. Like it's your last chance. If you want more, more, then here I am. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Can't stop, 'cause we're so high. Let's do this one more time. Starships were meant to fly. Hands up and touch the sky. Let's do this one last time. Can't stop, we're higher than a mother. Jump in my hoopty hoopty hoop, I own that. And I ain't paying my rent this month, I owe that. But fuck who you want and fuck who you like. Dance all life, there's no end in sight. Twinkle, twinkle, little star. Now everybody let me hear you say right, right, right. Go spend all your money 'cause the day paid late. And if you a G, you a G, G, G. My name is Onika, you can call me Nikki. Zenbat urte pasada, Nahiko txo. Bai? Opa! Da orain, zer egingo nizuekin? Bueno, lokaltan naiz eta bihar ikusiko dugu. Baglean hori honena izango da. Eta ni ez nintzen piztu behar. Agian nire imaginazioa izan da. Bai, geldikor. Torri hori irurak. Irukote. Bueno, zelako talentua dagoen txori herrin, Zuek nongoak zarete, Lezamakoak eta sondikakoak. Ez zentzuten, orain bai? Lezamakoak eta sondikakoak. Lezamakoak eta sondikakoak. Nor lezama eta nor sondika?
Ni Sondika. Sondika eta Lezama. Bueno, eta jakitea falta zaidana, nor da Idurre, nor Gorane eta nor Patrizia. Ni Patricia. Ni Gorane. Hortze zuen txaloa, zer lotzatuta dala? Dantzan egiteko lotzarik ez, baina horrelakoa gertatzen dira, Bueno, zelako ritmoa. Eta antzerkian ere, zer antzerkia super gustoko duzue? Txikitatik betidanik? Bai. Eta telebistan zer ikusten duzue? Edo teatroatara joaten zaretenean, zer antzerki mota ikusten duzue? Ez dakit. Denetarik? Bai. Dena duzue gustoko? Bai. Ez dakit. Zuek dena izango duzue gustoko, baina ez dakidana da Ugaitzek zuen saioa gustoko izan duen. Entzun dezagun, Ugaitz. Ja galdetzka zebiltzanez, nortzan, ongoazan, informazio gehiagarri gehiago, beraiek aizpak dira baita ere. Bai? Bai. Nekiden. Orain Hauek nik baino gehiago dakite. Claro, hauek castingetan eta ibiltzen dilako, lehen kontatu izuet, ezta? Eta zein baina zaretea diegon. Bale. Eta zein gaizki pasatu zuen Goranek, da gaur ze ondo, ezta? Disfrutatu duzu? Bai. Posten gara. Bueno, azteko eta behin, erabilitu zuen benetako elementuak, benetako materialak, baina egon dira gero une batzuetan, kuaderno batekin zaude, baina aldiz behatz batekin idazten duzu. Hori nola da posible? Hau da, elementuak erabiltzen baditugu, benetako elementuekin jarraituko dugu. Kuaderno bat baldin badaukat, boligrafo bat edo arkatz bat erabiliko dut, idazten jarraitzeko. Baita ere, aurpegia ez ikustea momentu horretan penagarria izan da ze, grabatutako abotsa izan da, ezta? Bai, grabatutako abotsa zen, orduan, hori izango litzatek zure pentsamentua, zu momentu horretan idazten zeundekena, eta entzuten egongo ginateke, baina aldi horretan, egon berko ginateke, zu nola idazten egongo zinateke, da nola egongo zinateken pentsatzen. Da, kuadernoak izan duzunez, aurpegiaren aurrean pena izan da ez ikustea une hori edo. Da, gero gauza txarrekin hasi naiz edo, gauza txarrak edo nola baita edo zuzendu beharko gauzakin hasi naiz, bale? Gero baita ere, tempoa edo erritmoa. Egon dira gauza batzuk, izango balira bezala, solteka montatuta edo prestatuta egongo balira bezala, eta orain bateratu indugu guztia. Hau da, lehen Jonek esaten zuen, musika eta antzerkia daramaten ikuskizunak musikalak izaten dira. Eta oso garrantzitsua izaten da tempoa edo erritmoa. Eta kasu honetan, gauzatxo batzuk igual gehiegi luzatzen ziren. Da hor komuniko litzateke erritmo edo tempo egokia ematea atal bakoitzari. Ostontzean, ideia oso ona eta lan bikaina egin duzue, eta ikusten da, Idurrek ikusten da urte batzuk badara matzala izerren diztiran parte hartzen da Plaza Andre totala dala, konexio bikaina daukalako publikoarekin, eta zuek biok ere hilde horretatik basoaztela aurrera. Oso ondo, neskak. Eskerrik asko neskak, Idurre, Goran eta Patrizia, hortxe doaz. Tira! Ondo datoz epaimaikiden aholkuak, baina noski, gaur dute denek azken aukera. Aholku horrek beti dira kritika konstruktiboak, beti dira ongi etorriak, baina noski, urrengo baterako izango dira. Gaur hemen dena eman behar dutelako. Eta dena ematera etorri dira ere gure urrengo taldeko bi neska, guapa eta ederrak. Ez dut izenik esan eta... Baina badakizu, euren dantza bat eskainiko diguten, eta esango nuke, bi aurpegietako dantza bat eskainiko digutela. Oso kontrajarriak direnak. Batek ritmo bat izango du, eta estilo bateko izango da, eta bestea, erabat kontrakoa. Ez dakit zergaitik diodan hori, baina berehala erakutziko digute hementxe agertokian, eta txalo bero batekin agurtuko ditugu hauek. Eren eski, Naiare eta Gabriela! Get jazzy on. I'm that flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl, riding comfortable. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti, I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me.
to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on them. You know the words in my songs. No habla English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl them want. London to Taiwan. I got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language, but your booty don't need explaining. All I really need to understand is when you talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Met your friend in Rio. She was all on me. We can make now say 3 to 4. Oh yeah. Askenaiz isilpean irriak begietan ilusio lainoetan itxututa uamildegi ertzea zenbat negar da zenbat min da zenbat gau loen barik zenbat musu eman gabe zenbat malko. Hortxoa! Naiar eta Gabriela, etorri ona. Hartu behar dituzuen, hoxe ba, sudaderak, bueno, neskak, etorri ona. Ez dakit, zenbaten saiatzen duzu zuek astean? Birritan edo. Birritan? Bai. Eta justo aste honetan gaur finala zenez, ba, Gehiago. 22 bider, ez da? Bai. Imaginatzen dut. Eta izpiloen aurrean? Edo nola ensaiatzen duzuen normale? Hori joanaz galdetzera, izpiloen aurrean galdetzera nindoan, ez dakit ba, non? Ez, kalean. Banku baten aurrian. Kalean? Errepide ondoan? Bai, lagun bate jarratzen die hor musika mobilen eta beraiek hor kalian titi. Ara? Ze modernaz, txikas. Asko. Eta, jo, ez dakit, niri lotza pixka bat emango zidan kalean dantzan aritza, baina zueri ez, horrek harritzen hau eta horrek postu egiten hau. Hori da pasioa, ez? Benetan be, pasioa, desioa dana. Bai. Jesus, neskak, bueno, Ileniak mikrofonoa eskutan dauka, irribarretxo batekin dago, beraz, pentsatuko dugu, bide honetik joango direla gomendioak. Bueno, badaude gauzatxoak, Baina, bueno, oso ondo saiatu zarien, ikesan izuena, kentzen dozutenian hori garbi egiten, baina ze gertatu da ikurriñakin. Ez dozuela ondo prestatu nola hartu, nola bota, nola eta hori gelditu da pizkator, erdipurdi, bidean, eta horako gauzak gainera gertatu zaizu kamisetarena, ez da? Justo, konturatu naiz. Horregatik, hori ere ensaiatu behar da 100 bider, egin baino lehen. Eun? Bai, edo 200 edo 1000. Jolin, baina kalean 100 bider ensaiatzen, hauzokoak pentsatuko zolatuta da. Etxian leik hori be. Ez, baina, ematen dute diala gauza txikitsuak eta hau ez dago importa, baina dana importa dau etzenatokiaren gainean. Kalian, kalian nahi leik esuena idozutena. Baina etzenatokixan denok gaude zuei begira. Orduan, detaile txikitxoak kontrolatu egin behar dira eta oso garbi eta oso onduki behar dituzue. Bale, urrengorako hori kontutan hartu bestela, oso ondo dantzan, oso ondo egiten duzu eta hori badakizue. Beraz, jarraitu horrela. Bueno, ondo. Eskerrik asko, Ilenia. Galderatxo bat bakarrik. Oso ondo, eta obera egin duzu egia da. Lehen ganera beste taldekide batekin asezinean, da beste batekin bukatu duzu, primeran. Gauzatxo bat, galdera bat. Noiz erabaki duzue ikurriña ateratzearena eta kartelarena? Gaur arratsaldean edo atzo goizian? Orain dela 5 minutu. Horretara datornik esaten izuen, hori ikusten da, ez dakizue ondo nola erabili objektu hori. Zan nahi dut, 100 bider egiten baduzue, jakingo zuen nola erabili, oso ondo eta oso garbi, baina atzo erabakita, ez? Dantzatu dituzuen ikurrinekin ondo moldatu zarete, baina azken ikurrine horrekin, eta kartela erakutsiko baita ez, Jolenu, bait. Ze jartzen du kartelan, ez dut ikusi. Zaindu maite duzun hori. Oso ondo. Ba ez dugu ikusi, pena izan da. Bai, oso ondo bestela.
Hala ere, jolin, nik ikurriñana ondo ikusten dut, hain folklorikak dira eurek eta ikurriña atera behar zuten. Araba, eta atera duzue. Bueno, urrengoan, agian urrengo urteko izarren diztira nobeto poldatuko gara, ikurriñarekin. Edo dena edakarekin. Eta kartelarekin. Eta kartelarekin. Baina bestela, ni horrekin gelditzen naiz. Koreografia aldetik oso ondo aritu direla, ezta? Eta bien arteko ustarketa hori ere, bikain egin duzuena. Neskak, posik, entzundakoarekin? Bai? Bueno. Iau, zenagoia. Bai, ez dakite, oso konbentzituta esaten diguzun? Ez. Ez. Zer nahi ere. Zer gaite? Egin aldugu beto. Bueno, beti egin daiteko, beto. Bai, eta, bueno, jarraitu lanean, eta jarraitu dantzan, kalean, edo zein lekutan, ze oso ondo egiten duzu. Bai, edo kotxe gainean, edo... Bai. Zer gaitik ez, ezta? Bai. Mendian, ondartzan, ez dakit zer. Oixo, mendian ere ze tradizionala, Kerrura, oso rollo polita dakazue, eta kontua da hori, bukaerako hori, pentsatzen dugu, ez dela koreografiaren parte, ez baina eski hori ere koreografiaren parte da. Dantzatu dugu txum ibili gara, baina ja kartela ateratze hori eta ikurrin ateratze hori ere koreografiaren parte da, eta da beste guztia bezain garrantzitsua. Orduan, erabakitzen baldin badut ateratzea, horri ere leheniak esaten zuen bezala, hainbeste eta hainbeste buelta eman behar zaizkio baita ere. Baina, nahi ere, ez geratu gaizkin duzun zentzazioak ze oso handin duzu, Baina, karo, gube esan bia ditxugolako ze gauzatxuak hobetu leizken urterako, bai. Ze urrengo urtean eba duzue berriro parte hartu eta, jakin, begira, lehen urtean esan ziguten hau eta bestia eta, ja, denborakin hartu eta hori superrondo prestatu. Eta ea zer dioen txalometroak, ze fijo gustatu dala, ez da publikoan? Ea zer dio, aretoak, nahiare Gabriela, nolazoaz, nongoak zarete, Sondikakoa eta deriokoa. Eta zu deriokoa. Bai. Bueno, eta non entzaitzen zuek kalean bai, baina non sondikan edo derion? Bietan tartekatzen zuazte. Egun bat sondikan eta bestean derion. Bueno, neskak, hauetaz paso egin. Eta nire aholkoa jarraitu. Segi sondika eta derioko kaleak astintzen. Txalo oro batzuentzat, eskerrik asko! Hoxe ba, erritmo bizi, oso ondo. Tira, urrengoak ez dut uste dantzan egingo digunik. Urrengoak eskainiko diguna, erabat desberdina da. Ez gaituzte ohituta horrelako ikuskizunak ikustera. Alagian, txori herrin bai, txori herrin talentu handia duzulako zuek. Hombre, arro esan du batek. Talentua duzula? Urren gurtan bakizu hemen txekusen nahi zaitut, Ados? Venga, ba. Oso, ondo. Esateran indoan legez, urrengoak ikuskizun bitxia, desberdina erakutziko digu. Samudiokoa da bera, Samudiotarrik baldago hemen. Bai, lotzati batzuk hemen, oixe! Bueno, Samudiokoa da bera, eta berak egiten duen lanari deitzen zaio beatbox. Eta bera, beatboxerra da, eta hemen txet taula gainean izango dugu. Beraz, isiltasun osoa egiten duen dena, ahoarekin egingo duelako. Hemen ez dago DJ-rik eta ez dago inongo doinurik. Dena, berak eginda, ahots eta estarriarekin. Zuekin, Gigi Beatbox! Kaiser, beatbox, beatbox, bat, beat, beatbox, bat, beat.
Remix. Bera da Gigi Beatbox. Ez dakit, niri barregurea ematen dit Gigi, zuri deitza. Hola deitzen dizute? Bai, batzuk bai. Batzuk bai, baina zuri izena zein da? Jerai. Zelan? Gigi. Gigi. Bueno, berdin da, Jerai. Jole, berak esan dit Jerai dela. Horrekin geldituko naiz ni. Tio. Baina ze demonio duzu zuka hotzan sartuta? Zebez? Zabaldu berriro hau, mesedez? Ez du ezer. Bueno, kari ez pare bat, baina... Ez du ezer! Jolin Jerai, tio. Eta hau, kalean ensaiatzen duzu. Taberna batean. Musika raiatu zaidala. Hortxe doa Jerai. Eta ez da. Edo zer. Non ensaiatzen duzu? Etxean, ikasten dodanean. Eta nondik etorri zaizu zuri etorri hori, hori egiteko jarioa eta... Ez dakit. Telebistan ikusi nuen Roberto Tuzik ebalezen, eta bertan hasi nintzen. Bueno, begira, bani naiz Risto Mejide, senyor, baina... Honek tipo honek balio du, ez da? Ez dakit. Kuriosoa benetan, Kuriosoa. Saiatu etxean praktikatzen, zer irtetzen zaizuen. Jerai, nien nahi senyor, zuri aholkuak emateko, edo zure lana baloratzeko, nigaitik, superbikain, ez dakit nota hori existitzen den. Baina entzun daigun, ia Karmelek, ez dakit, Karmelek irrintzea botatzen dakizki. Bai, bueno, eske beste bat botako nuke, baina... Bai, venga, eske berezi du. Aupa, motel! Aupa! Bueno, bi hitzetan, impresionante. Eskerrik asko. Zeizan da, baina horretarako trebetasuna behar da. Ezkenik, bueno, kasualitatez aurten etorri da Bilboko kalealdira etorri zinen, bueno, Inglaterra, Frantziatik eta etorri zen, zuk egin duzuna, motil bat. Beatboxer Bai, bat. beatbox. Karmele, Oso moderno da, ez daude gunean. Yo soy muy antigua. Eta hori da, bueno. Ba, horik ez daukazu ezer, ez dakizean da, notiz nak enbidia. Osea da, ez daukazu ezer enbidiatzerik, osea, espezialista urari, eta, bueno, izan da zoragarria, osea, zuk etxean hasi zara hori egiten, zure kabuz, baina trebetasuna handia behar da hori egiten. Igual bera aitak edo aititek edo amak edo egiten du hori ere. Hori nondik etorri zaizu, familiatik nondik etorri zaizu. Bera arrebare aritzen da, horretan, bai, Ez. Baina, zela egiten duzu soinu horiek, zuke, ez dakit, imaginatzen dituzu edo? Ez du radiokasetik hemen atzean, Interneten zehozer ikusten duzu. Ez dauka radiokasetik. Bideoak ikusten ditut eta gero Bideoak saiatzen ikusi. naiz. Bueno, bada, zenbat denbora daramazu hau egiten? 3 urte edo, ez dakit. Bai, ikusten da, klaro. 17. Entrenamentua daukazula, bueno, da. Eta ez ara afoniko jartzen edo zaizu hautza urratzen? Momentuz ez. Momentuz ez. Bai, basaindu, baina oso ondo. Zondutxo bate, Karmele. Zu hain balientea zarela irrintzi bat botatzeko, saiatu egiten berak egiten duena. Dale, eskerrik asko, Karmele. Eskerrik asko. Ileniak saiatu nahi du, ia ba? A ber, eske nik ba ikusi nuen... Altxatu zaitez, Ilenia, altxatu zaitez. Nik ere ikusi nuen tuzike balezen, eta orduan hasi nintzen etxian egiten, ez? Eta orduan hasi nintzen... Hori bakarrik lortu nuen.
Ez dakit. Erakutsi behar nuen noiz baita hau, Ez dakit. Jerai eta epaimaikidea zu orain zaitugu. Zelan egin du Ileniak? Ondo. Finalera iristeko moduan da? Bai. Venga, pelotero. Jerai, eta hau, zenbat aldi zein duzu klasean, elementu hau edo zenbat aldi zein duzu klasean irakaslak pentsatzeko sirena edo pasatu dala, edo ambulantzia edo pasatu dala, edo... Batxutan bai egin dut. Bai, ez da? Daudenak lehiora begira. Bueno, oso divertigarra izan daiteke berarekin klasean egotea, ez da? Bakarrik bera entzuteko. Bueno, Jerai, ea sortea dagoen, argi dago desberdina dela berak eskaintzen duena, eta horregaitik zuen txaloa ere desberdina izatea espero. Eba, eskerrik asko, Jerai! Ondo, Jerai! Oso ondo, Jerai! Ez hain ondo Ilenia, baina bueno, Ileniak ere badu zerrikasi, Tira lagunok, 6. ikuskizunarekin goaz, bineska dira hauek ere, ahora sí. Eta hauek ere kantuan egingo digute. Ez dakit big boxerrak diren hauek, baina nahiko hotz estia dut hauerek. Eta uste dut euren kantua nahiko ezaguna dela. Lagunduko alditugu kantuan, ea bagoazen kantatzerako ere, eta bagoazen urrengo bikideak, gainera, ez dira bat ere komplikatu izenarekin, Euren izena da, Olaia Berbi. Zergaitik izango da? Goazen entzutera! Urtarriak 13 ostirala, urteak ikusi ez zaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere zaitut antzi. Horreitzen ez batera geundenean, hain zorion txuginen garaietan. Nirekin aserratzen zinenean, zenbat oroitzapen hon batean. Lehenengo maitasun historietan, ta igondako mendimagaletan. Zenbat irritan egar txikitatik, oraindik jarraitzen dute bizirik. Faltan botatzen zaitut, ilunetan, barruan eskutatzen dut, gehienetan. Ni beti lez jarraitzen dut kantatzen, barneko ju guztiak askatzen. Gauzei buelta gehiegi ematen, zuk badakizu nolakoa naizen. Ametsa bete zait pentsatzen dut maiz, baina askotan utxik sentitzen naiz. Bestelaren alikoa antzera, zaile egiten zaizutaz galdetzea. Faltan botatzen zaitut, ilunetan, barruan eskutatzen dut, gehienetan. Sentipena jarraituz, min hartuz, egin dugu aurrera, belotu inen eta beti gaude batera. Sentipena jarraitu, noiz bain ditaz oroitu, urrundu ginduenak, berriz batuko gaitu. Urtarriak 13 ostirala, urteak ikusi ez zaitu dala. Aspaldi hontan ez dizut idatzi, baina behin ere zaitut antzi. Gutun batean esan beharrean, kantuan osartu naiz azkenean. Gorentzi asko etzekoen partez, bezarkada handi bada ezer arte. Sentipena jarraituz, min hartuz, egin du
datorrena. Beira karteleta guzti etorri zaizkizue, Neska. Erdian jarriko naiz. Olaia jartzen du. Zuetariko nor da Olaia? Zuetariko nor da Olaia? Bera. Eta honek zelan du izena? Nire ondokoak? Mikrofono erabili. Olaia. Olaia. Eta orduan bestenek? Olaia. Ja. Eta zer zarete? Bikotzak edo? Bikotzak zarete? Ez dakit berdin jantzita zatoz eta? Ez dakit askotan bikoitzei holan jartzen zaie, ez da? Biak berdin jantzita, lagunak zer zarete? Konta idazu, txikas? Lagun. Ez dakit lotzatuta, ala? Bueno, bizkatxo bat. Lagunak zarete? Eta nongoak? Nongoak? Sondika. Sondikakoak zuek ere? Urrunetik etorri zarete beraz, Bai. Bueno, hortxe fans pila bat dituzu, Ez dakit, zueri galdera, hauek asko ibiltzen aldira kalean ere kantuan. Bai, Eta ken zazpi guztako duzue? Ego zergaitik aukeratu duzue kantu hau? Ia, Olaia. Zergaitik aukeratu duzue kantua? Polita delako. Polita delako. Einaut beraztuzu ezagutzen? Einaut beraztuzu ezagutzen, einaut elorrietan? Ez. Bueno, zuek baino asko sobetu ez du kantatzen, Oi, zelako irribarre maltzua. Ez, grazia, egin didalako, maltzurkeria zuk esan duzulako. Bale, barkatu. Einautek barkatu nadila. Neskak, Bota jozu, aholkutxo bat edo. Zorionak, aurrena eta behin. Transformatu egiten zarete. Ikuskizuna den une horretan, hasi, pustu egiten zarete, eta ikuskizun ematen duzu, eta oso ondo, espazioaren erabilera, koreografia, eta guzti hori oso ondo. Kantatu ere oso ondo, baina bigarren ahotsaren unea ailegatu danean hor ze pasa da. Tin. Zer pasa da? Bai, bigarren ahotsarekin hor arazoak izan dituzu, ez da? Ez dakizue, bai. Arazoak izan dituzue. Ni gauza esan behar dut, nik eskatu nien hori ahotsa hori prestatzeko, eta behintzat lan egin dozue, ikusten da, saiatu zaretela bigarren ahots hori, baina hartu dozue tono oso altua. Esan nahi dut, bigarren ahots hori egiteko ez dozue tono egokia aukeratu. Berdin da, ez da ez gertatzen, baina behintzat saiatu dozarie eta lan asko indabe. Ez dela erresa bi ahotsetara kantatzen. Ez, jakinaz ez, eta saiatu dira eta hori ere kontutan hartu bia da. Etxian lan egin dutela esaten eban. Bai, eta eski ikusgarria da, ni horrekin geratu naiz transformazioarekin ikuskizun eman dute, eta dena eman dute, eta bain gero... Eta orain daude kikilduta niri atzera botatzen, eta ni aurrerantzari, naiz? Ea ba. Detaietxo batekin ere konturatu gara, Ilenia nola egon dira, behatzak gurutzatzen, sortea beraien buruari opatzeko, nola egiten zenuen? Behatzak gurutzatzen... A ber... Atzea nola zaude? Oso ondo neskak. Zorionak, zer zateko? Bueno, oso polita geratu dela, landuta, ikusi da landuta egon dela, baina bai afinazioa apur bat gaizki barkatu baina. Bueno, Carmen zure irrintziare ez da oso ondo afinatuta egon, Bai, nik ere oso zaila da. Abestea oso zaila. Ez irrintzia. Hala ere, esan behar dut, Derioko alkatea oso zabalik utzi duzuela, Gustatu zaion seinale? Gero zagutuko dugu bera, zordioen. Bueno, Olaia eta Olaia. Zei gutxi komplikatu dira zuen lana. Neskak, sorte ona, eta ikusiko dugu amaieran ea zer gertatzen den, eta epaimaikidek zer baloratzen duten. Edo nola baloratzen duten zuen lana. Zerrik asko eta txalo zuentzat. Bueno, neskamutilok, jaun Andreok, txori herri maitea, orain aurkeztuko dizuedana, haure desberdina. Ez dizuet inor fizikoki aurkeztuko. Bideo bat aurkeztuko dizuet, bai. Laburmetrai bat ikusiko dugu jarraian, eta laburmetrai hau ikusi ondoren, hau beraz, hau baloratu barko duzu, epaimaikide maiteok, bai? Laburmetraia ikusiko dugu, eta gero protagonistak ezagutuko ditugu. Nola egin duten, zergaitik egin duten, eta beraz, ondoren ezagutuko ditugu, ondoren elkarrizketatuko ditugu, baina bi bitartean, laburmetrai, hitzak berak dioen legez, bideo labur honekin usten dizuegu. Txalo bero bat, eta Adi Belarri!
Aizpatxo, supermerkatura goaz janaria erostera. Laster voltatuko gara, itxaron hemen. Goze bazarak kutsan duzu janaria. Ura behar baduzu betiko lez jarri botilak euriazpian. Manta jarri lotara joatean. Laster arte, musu bat. Ez dekozu huri, ez da janari. Dena bukatu zait. Nirekin etorri, badakin leku bat, ura eta janaria dagoena. Ez, nire aizpak itxaron behar ditut hemen. Ez dira itxuliko. Zergaitik? Beraiekin topo egin dut, eta ez dira itxuliko esan didate. Gezurra! Dena gezurra! Egin gura dozuna! Kips! Ez utzi bakarrik. Egin gura dozuna, ni banoa. Itxaron. Zer? Ziur nago torriko direla, itzule egongo dira. Bueno, gura badozu, gutun bat itxiko diegu. Hemen itxiko dugu eta irakurtzen dutenean gurekin etorriko dira. Vale.
utziko dut. Kaixo aizpak. Baina, nora guazen esan behar diot? Ba, itxaso, nora joan nahi duzu? Zer gustatuko litzaizuke, ikustea edo. Hemen dekot mapa bat, nahi baduzu, Lezamara, Basaurira edo Barakaldora joan gaitezke. Lezamara. Nire aizpen gogoko lekua da. Bale, ara joango gara. Lezamara, joango gara, ez noa bakarrik. Etortzen zarenean, ara joan. Osu bat, eta Iraia. Ezagutu ditzagun fizikoki eta pertsonalki, ezta? Zuekin, Ainhoa eta Iraia! Hartu zuena mikrofonoa, hortxe, amaieran zuen izenen ostean beste bat ikusi da. Jon. Nire izena ere sartu nahi izan duzu hor, que mojas. Ez. Nor da Jon? Kamara. Kamara. Eta zer da, zuen laguna? Edo? Ez, Iraiaren lenguzua. Zure lenguzua da? Bueno, baina gaur ez dago hemen. Bueno, Joneri txalobero bat bidaliko diogu, neskak? Bai, bega txalobero Jonentzako ere, Hirukoteak egin baitu lana, ederki egin dako lana, gainera. Neskak, ez dakit, ze originala? Zuek dantzan egin beharrana, argi dago Txorierrin, kantuan eta dantzan ez ezik, sinema munduan eta ikusentzunezko munduan ere, adituak daude. Zergaitik pentsatu zenuten labur metrai bat egitea? Izarren dizbirara etorri nahi genuen, eta hori egitea nahi genuen. Zerbait originala gainera, ezta? Aktore lanak gustoko dituzue? Bai, bueno. Nor da Ainhoa eta nor da Iraia? Ainhoa. Zu Ainhoa, eta berazu? Iraia. Claro. Iraia, konta iguzu, non grabatu zenuten, eta zenbat denbora egon zinetan hori grabatzen. Baguke 5 minututan ikusi dugu. Baina ziur naiz eta normalan telesailak egiten direnean, ez direla 5 minututan grabatzen, ezta? Egon ginen 2 egun, eta gaur bukatu dugu grabatzen. Gaur bertan? Editatzen, bai. Pentsatzen nuen rodajetik etorri zaretela ona zuzenean. Zuako meritu eurena. Begira ba, bai, esan lasai asko. Ainhoaren etxean grabatu genuen. Ainhoaren etxean, edo etxe inguruan. Ezta? Bueno, begira, jakingo duzu, hortxe behan daudenak, dantzariak eta dantzazaleak izateaz gain, aktoreak ere badirela. Ugaitz zu ibilitakoa, Goenkalen ibilitakoa, baina Ilenia eta Karmele gaur egun ere hortxe Goenkaleko, ezagutzen zu Goenkale? Hortik etorri zaizu agian inspirazioa? Ez que Goenkale da superkulebroia! Barkatuko nauzue. Bueno, ez dakit, Hortik, parkatu Karmele, ez que aurpegi horrekin edo noke eramaten dio kontrakoa. Hortan inspiratu zarete edo non inspiratu zarete? Ez que gustatzen dasku sinema. Sinema, orokorrean. Eta pelikula gustoko horik, bauzue? Ez. Zuena, labur metrai hau, ezta? Hoixe, niri bai behintzat. Begira ba, Karmele, gaur egungo Goenkaleko aktorea ere bada, ez dakite zuk zer esan dezakezun labur metrai hau ikusita Karmele. Alusinatuta nagoela, eta, bueno, baina hau da zuen lehendabiziko lana edo egin duzue korto gehiago? Lehena. Jode, izugarri polita. Aber, Ilenia, ea, zure hau txoko oso Aurrekurtian Iraia zubegon zinan, horrelako ikusentzunezko zerbaitekin. Ez, egiten kasetaritza. Bale, kasetaritza zenun, bale. Bai, ez que banekien zerbait, baina eneman seguro. Bale, barkatu, Barkatuta zaude, No, pena da, kamara ez etortzea, baina, bueno, zoragarria dago eta oso polita egon da montaia eta planoak eta hori guztia. Aktoren lana ona, baina grabatu duenarena ere ona, ez da? Oso ona, baina, ideia Karmele, bai eta... niri orain, ideia norena galdetzen dugu gaitzak. Nire eta nire lenguzinarena. Karmele, lehen kamerinoan aritu gara izketan, eta esan didate Jonek ezin izan duela etorri. Zergaitik ideia.
dagoelako unibertsitatean. Gu hemen juergan gauden bitartan, bere ikasten ari delako, zintzotasun osoz. Orduan barkatuko diot. Barkatuko diogu. Bueno, baina Jonek egin duen lana ere ona, aipatzeko. Bai, oso ona. Eta ze plano politak eta ideia eta, bueno, oso onda antzestuta ere. Eta aktore lanak? Zorionak, eske asko gustatu zait. Horrek, hau gaitzek? Bai, komentatu antzerkian eta zineman edo telebistan erabiltzen den interpretazioa nola aldatzen den, ez da? Azken baten, antzoki baten edo areto baten egiten den interpretazioa edo zineman ere egiten dena guztiz aldatzen eta kasu honetan oso ondo lantzen duzuen interpretazioa da zinema edo pantaila aurrerako txiki egiten duzuen interpretazio hori oso ona. Ni pare bat gauza, igual negatibo duzaizkizuena gustatuko, musika oso, bueno, Jonen aukeraketa izango zen. Ez, nire ez. Besta, barkatu. Bai, musika oso polita da. Hasirakoa izan ezin nire ustez igual etzetorren bat behar bada. Hasirako lehenengo musika etzetorren bat kokatze momentu horrekin. Gainontzekoak bai, lehenengoko esan errenezentista antzerako zeo zerra edo, pixkat nik hori lekuzkanpo edo ikusten nuen, baina besteak oso ondo egokira belita. Eta gero hori Joni ere komentatu nion Kasteineko egunean eta rakor salto batzuk zeudela eta hori ez duzue mantendu edo ez duzue konpondu behar bada hori ikusten da momentu baten hainoan nola dago mantarekin, da gero de repente mantarik gabe, gero berriro mantarekin, da orduan pixkat detaietxo horiek. Magia ere egiten dakitelako gaitz. Bueno, horrutz. Lehen da bizikoa izateko. Aizu, baina, bueno, gomendioak. Aiztoa, zara. Negarrez nemilelako. Argazkia nire arrebak zirela zen. Ala ere Jonek onartu zuen, rakorre arazo edo akatsa zela, Baina inoa disimulatu nahian ibili da. Ez da horrela. Baina bi une dauden... Ez lehenengoan argazkia ikusten denean. Baina gero beste bat dago, derrepente lotan agertzen zarena, non suposatzen zanez naze undela... Berak Jonek onartu zigun, Jon, zu egin duzuela kagada bat, baina lasai. Ez dena zer gertatzen. Ez da interpretazioagatik, berez da montajean gero gertatzen diren gauzatxuak, gero horrek ikasten, Jonekin hitz egin genuen, eta berak esan zigun hori bera ikasten ari da. Orduan gauza horiek, akatxo horiek egin behar dira, horiek ere ikasteko. Esan nahi dut, zuen lehenengo entzunezko lana da, beraz, hemendik aurrera, gauzak gero eta hobeto egingo dituzue. Eta gure Jontxu ere gaztea da. Zenbat urte ditu? 18. 18, beraz, badu bizitza oso aurretik ikasteko, ez da? Beraz, zorionak eta jarraitu horrela eta jarraitu lanian, gustatzen bazaizue behintzat, jarraitu benetan ze talentua daukozue. Bikote, jarraitu lanean, hauek desbankatu eta eurei lanak endu behar diezulako, bale? Hemendik urte batzuetara, zuek Goenkalen gutxienez, txalo bera zuentzat! Bueno, eta, ara, ez da posible. Amaitzera guaz. Bai. Ai, ez. Baina bat falta zaigu. Bai. Pizkatxo bat bai, aitak sarritan esaten dit, Baina ez, urrengoa, ni bai, onartzen dut. Baina urrengoa ez da bat ere tontoa. Gainera, honek martxa eta erritmoa zainetan, gorputzen sartuta darama. Eta beste kantu oso martxoso bat ere kantatuko digu. Kantatu, dantzatu eta adi. Honek ere, kantatu eta dantzatzaz gain, imitatu ere egingo diolako talde originaleko abeslariari. Nor izango den asmatuko te duzu, Zu, Ales, ez da Ales. Urrengo abeslaria eta txalo bero batekin agurtuko dugu azken hau ere amaitzera guaz eta zuekin Jaun Andreok neskamutilak, Asier Couto!
sasoie, gabak zerueri begire, da zure marradun minigo nire. Amaitu da, ilunien triste bizi beharra emaite, zirimi dize. Eguzkeriak iezabaldu egingo bertsoa zabaldu eta kuku egin. Eo, gorputza mugidu, eo, odola galditu, eo, fugaz maite mindu, eo, zugaz maite mindu. Hasi dire egun luziek, parkietako kanuto usaiek, zerosti lego aizien, zerosti polen puta honek. Saltegin nahi dut, erropak endu giluzik dantza eginen, txiri buelta egon. Maite zaituti jargi azpizen maite dobaz lainoak eta txorizek buruen. Eo, gorbutza mugidu, eo, odola galditu, eo, zugaz maite mindu, eo, zugaz maite mindu. Bueltzen dire eskotiek, da kostaldeko epeltasune, gabatzerueri begire, da zure marradu minigo nire. Irene. Eskouto zuri deitzen, Asier, zer duzuzuk Alesek ez duena? Galdera. Talentua! Horregaiti dago hemen. Bueno, zelako martxa, Asier? Bai. Zeu non esaiatzen duzu? Eta zidazu esan kalean, Ez. Bestela txori herri, banekien Zamudion batzuk badaudela pixkat ukututa, baina... Asier, ez dakizuk non esaiatzen duzu? Dutxan. Dutxan. Dutxan dardara. Ea kantatu nirekin. Urotza Jasuek! Xalala. Xalala. Riki, riki. Riki, riki. Xalala. Xalala. Riki, ri. Riki, ri. Xalala derarentzat. Ibenia. Bueno, Asier, zorionak, ze benetan, ikusi oso zelan jaikidan jendia, zure martxarekin, zure umore honakin, zure barre horrekin, eta benetan zorionak, ze danak nik uste dut zutini jarri guzula, eta dana gora indozula, ze jende guztia gelitxu da hortan, eta goguakin, dantzan egiteko goguakin, zurekin horregotiakin, benetan, zorionak. Bueno, ze guztua da, zu bezalako pertsona bat esenatokian ikustea, eta hor poderi horrekin eta indarra horrekin, zorionak. Benetan, bizi du. Bai, konexio berezia dauka, ez da? Publikoarekin konexio berezia dauka Asierrek. Eta horrein jan lasaitu zarela, ikuste dut rugbiko armadura hori ere kendu duzula, zera manduzu. Askotan nabari da, ez da? Entsaiotan esaten zitzaion, hau kentzeko, tentsiori kentzeko da lasaitzeko eta gaur etorri zera rugbiko zera horrekin, gaur ere. Urduritasuna izan da, ez da? Ze hori beba dago, naizta ez igarri hemendikan, ze ez da igartzen, hor parrutikan badago urduritasuna. Asier eta Aitari eskatu beharko diogu, ez da, orain Che Guevararen kamiseta hori, erosi zizun kamiseta hori. A ber, nik ez dakit hori. Aitak ez zion nahi erosi Che Guevararen kamiseta, eta azken baten kastinera etorri zinean zeuk egindako irudiarekin, eta? Bai. Eta, Asier, non dago Couto jauna? Non dago zure aitatxo? Hemen. Atzean! Apa, melenas!
aitak dioze, beretzako bere neurridun kamisterik ez zegoela, baina zuk ekarri zenun kastinera zeuk egindako zera ba? Bai. Eta segatxik gaur ez da zure erabili? Arrebak apurte dit. Benetan! Arreba nun dago. Aita ezagutu dugu eta arreba nun dago. Ez da etorri. Urte betetxe baten. Bueno. Ez dizut esango non dagoen bazpada ere. Por si acaso. Eta berri egiteko astirik ez, ezta? Bueno, Pena bat digu, baina, gainera, horrek ez du balio, tio. Zeba. Jode, izarren diztirako bizerari, begira zer egin dion. Izartxoa jarri, klaro. Zergaitik jarri diozu izarra. Baina guk esan genian hori egiteko, Bi bizera hartu zituen, batekin hori egiteko, eta bestia berantzat, izarren diztira izena. Eta zergaitik jarri diozu izarra. Bera eraten duelako. Berak eramaten dauelako, klaro. Zenbat kontzertu ikusi dituzu, hemen txek galdera, Eta honek ez du gezurrik esango. Gatibuko zenbat kontzertu ikusi dituzu, eta ez esan batera ez meseduz? Bat. Baina YouTubeen asko. YouTubeen asko. Klaro. Ez que imitatzaileek hori egin behar dute. Bideo asko ikusi behar dituzte, gero Alex Ardui ondo imitatzeko. Hasier, zuk primeran egin duzu. Gustora gelditu zara? Bai. Eta txalo bero honekin, are gustorago, txalo bero berentzat! Zerrik asko! Nola bizi duen agertokia gure Hasierrek, ez da gutxiagorako, duen martxa horrekin, ez da gutxiagorako. Bueno, guk ere disfrutatu dugu, eta onarte neskamutilok, Txori Herriko lagunok, onarte gorko finalak eman diguna. Baina orain, epaimaikideek balorazio egin behar dute. Denak gogoratu, ohartxoak jarri dituzten ohartxoak irakurri, eta elkarlanean jarri behar dute dena batu, eta hortik irtengo da emaitza. Eta hortik irtengo da 2013ko Txori Herriko izarren diztirako irabazle handia! Eta horregaitik, gonbidatu nahiko nituzke gure 3 epaimaikideak mesedez. Jon, gauzatxo bat nik, tentatuta nago, arratsalde osoa daramat, da hau egiteko gogoz nahi arratsalde osoa. Gero urraiguak eske, tentazio hori neuka. Eta egin duzu. Bueno, eskerrak izan duen tentazioa hori izan den, eta beste zer botatzekoa. Ilenia, Karmele eta Ugaitz, Igo taula gainetik hemendik, eta joan backstagera, kamerinora, eta bertan emaitza guztiak hartu, laguntza izango duzue gainera. Hortxe Laura ere badoa, eta eurek isolatu egingo ditugu, eta eurek izango dira txapeldu nagusia norden esango digutenak. Eta epaimaikideek balorazioa egiten duten bitartean, eta txapeldun nagusia norden erabakitzen duten bitartean, guk tartetxo bat eskainiko diegu gure gaurko 2 gonbidatuei. Hauek noski, gaztetxoak ere badira, baina noski, hauek ez daude finalean, baina ez txarrak direlako. Baizik eta hauek gure gonbidatuak dira, eta bakarrizketa bat eskainiko digute. Beraz, hauek balorazioetatik eta emaitzetatik kanpo geldituko dira. Gure plazerrerako eskainiko diguten bakarrizketaren izena, kuriosoa, munduko mobilik onenak da. Eta eurek munduko mobilik onenak omen dira. Biak aiztak dira, bat rubia, bestea morena, mobilak ere batzuk kolore batekoak daudelako, eta beste batzuk beste kolore batekoak. Horregaitik, bakarrizketatxoa eskainiko dizuegu, talentu handiko bakarrizketa gainera, eta txalo bero batekin agurtuko ditugu, Oiane eta Nerea mestraitua aiztak, txalo bero bat eta laster arte!
naz, eta espazioaren maila gainditu da. Barkatu Maiteño, enazubera duen zutera joko guztietara, beti miratzetik. Ez zaitazuz aplikazioak ikutu, Androidari esker, askoz be erabilgarriagoa naz. Pantaire zilobea. Aplikazio gehienak doain. Guztiek dinioe, munduko telefono mugikorrik onena nazala. Baina miratzetik. Eta behinere erretra pantaila, eta diseinuaren kalitatea, eta inergazik gabea, merkatuko hobena dena. Gainera, zut ezin duzu hau egin. Askira, atzo, bete gabiltzala berdin. Munduko telefono mugikorrik onena gara, ezta? Eta hori, ez da inortzok ere ez da bailatuko, ezta? Laguna? Bale, laguna. Toma! Pum, pum, pum. Eta zuen, argi eta garbi dago, guk, smartphoneok, bizitza zeharo aldatu dentzuegu. Ezta? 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 Bai, egia da. Bere garaiak, diekritea edo SMS-ak bidaltzea ondegoan. Baina gaur egun, nor bizi daiteke eskaintzen ditugun aplikazio guzti hauek gabe? Nor bizi daiteke WhatsApp gabe, Facebook gabe, Twitter gabe, Haurik gabe, edo gure joko guztiak izan gabe, Angry Birds gabe, edo Fruit Ninja, edo Buskeren aplikazio. Uste do? Izan izango nintzala egintzarekin bizi. Ikusi egun, inkesta, altzatu eskua. Zuetako nortzioz daukazue telefono mugikorra? Nork dauka mugikorra eta WhatsAppa. Eta nork dauka mugikorra, WhatsAppa eta biziatuta dago. Normal. Haipikaren gaira? Ez da behar helduak oso, baina oso biziatuta dago zera horrekin. Eta haien kontzientzia gapitzeko horrela eta gauzak izaten dituzte gazteei buruz. Gero eta gazte gehiago smartphone izan eta zuna diote, aldi oroaren zentzunekin kontaktuan egon aldirelako. Haien WhatsApp eta ikasketak alde batera utziz. Zenbat inportazun garatzeko aukera handia, bla, bla, bla. Baina haiek dira dikzio hundena daukatena, zelako ganorabakoa. Egia gordina. Izan ere, egun arrut batean, metron dagoen jendea erreparatu baino ez duzue. Guztiak haien smartphoneekin eskuan, WhatsAppeatzen, Twitteatzen, Facebookean, horrekin jolasten. Gazteak egon badagoz, bai. Baina helduak gehiago, benetan. Onartzen dut. Nire jabea benetako biziatua da. Ateratzen nauan etekinarekin, egunen batean nire konexioak apurtuko dira. Ingenieroa gainera, gurekin txoratuta dagoz. Beno, ez daik ezadua izan, hemen guaienan naizela. Lasai moten. Bueno, gaiekin jarraituz. Smartphoneok aparteko aldaketak eragin dugu zeu bizitzetan. Lehen telefonoek kamera okien, baina orain, telefono okien kamerak dagoz. Gehitzeko, oso zoriontzak zareto gurekin. Munduarekin konexio handioak daukaz ezarako. Eta zuen ideiak instant batean konpartitzen dituzu interneten klik bat eginez. Bai horize, eta gainera, lehen guk memoria gitzi geunkan. Eta zuek asko. Baina orain guk memoria asko daukagu. Eta zuek... Zero patatero! Lehen, jendea, hain laguna zenbakiak buruzekin. Baina orain, altzatu dezarezkoa, zenbaki bino gehiago dakiezana. Eta bat bi edo 11 zertzemaika ez dute balio, oso bizkorrak zaretela. Jendeak memoria gero eta murriztuagoa dauka. Ez daulako ezertarako erabiltzen. Zure nahiaren urte betetzea berduzula, zure amaren telefonoa, medikurako oroigarria, dana gure esku. Ui, WhatsApp, ikusi daigunea zer bidali deuzkien. Ai, ama! Mario Casasek argazki sexy batzuk igo dauzela Twitterrera! Bizkor, guazin wifi abilatzera! Agur! Eskerrik asko neskak. Eta tarte honen ondoren gure epaimaikideek
badakite nor den txapelduna. Baina hori baino lehen, guk beste tartetxo bat egingo dugu, hain zuzen ere, aurten nobedade batekin etorri zaigulago Txorierriko izarren distira. Iaz, gogoan baduzue, kazetaritza tailerra egin genuen, eta irabazle bat izan genuen. Ba, aurten zein da nobedadea? Kazetaritza tailerra egin beharrean, behiraz etxuloa garen, fotokazetaritza tailerra. Eta beraz, argazki baten bitartez, kazetaritza egitean datza, fotokazetaritza. Ez da gauza erreza ez, baina guk badugu hemen tailer horretako irabazlea, fotokazetaritza tailerreko irabazlea. Eta begira zer irabazi duen, Batetik, bere artikulua Aikor aldizkarian argitaratu da. Aikor ezagutzen duzu, ez da? Bai. Bueno, Aikor aldizkarian argitaratu da berak idatzitako artikulutxoa, bere eskuz idatzitakoa, hori berez bada ohore bat, baina gainera, fotokazetaritzan jarraitu dezan eta hobetzen joan daiten, irabazi du 7 pulgadako horrelako tableta, bakizu honek tableta ukitzeko tableta hauek, ez da? Gaur egun pilpilean dauden horiek, ez da? Bueno, horrelako bat ere irabazi du. Nork eta fotokazetaritzako irabazleak, fotokazetaritza tailerreko irabazleak. Ezagutu nahi? Bai? Goazen eta txalo bero batekin agurtu ezagun igo daitela taula gainera, Joseba Ortuzar! Hementxator! Berak irabazi saria, eta saria banatzeko bertan dugu Maria Luisa Meso, Txorierriko mankomunitateko euskara arduraura, hementxator! Joseba! Bueno. Hortxe Maria Luisa Meso, Txorierriko mankomunitateko euskara arduraunak, Joseba Ortuzarri emandako oparia. Ze, nungoa zara? Larrabetzukoa. Larrabetzukoa? Hala? Eta Larrabetzuko laguna gainera? Bai. Bueno, zer suposatzen du, sumuko neska fin batentzat, horrelako sari bat ematea? Postasune handie eta gainera Larrabetzukan nire moduen dalako. Dana etxean gelditu da beraz, ez dakit nik. Bueno, eskerrik asko eta segi fotokazetaritzan, eta segi honek ere imaginatzut izango duela, bai, kamaratxoa ikusten diotor, honek izango dukera argazkiak ateratzeko, eta segi argazkiak ateratzen. Ez dakit zeri gustatzen zaizun argazkiak ateratzea? Danari, bai. Zure buruari, en plan, begiraz txula nahi zain? Horrek ez. Ez dakit, gure paisaiari? Bai. Tiponek zer, ez dakit zer, zeri gustatzen zaizu argazkiak ateratzea? Paisaiari eta... Paisaiari, edo etxeari, etxeko komunari, kaka egiten zen, ez hori ez, mesedez. Horrelakorik ere, hona Joseba, zorionak, eskerrik asko parte hartzagaitik eta aprobetxatu tableta hori. Ados, eskerrik asko bikote, txalo bat eurentzat! Tira! Eta orain bai, galaren unerik gorenera iritsi gara neskamutilok. Epaileek badakite nork irabazi duen 2013ko Txorierriko izarren distira! Beraientzako ez dut uste gauza erreza izan denik, zuek epaitu bestela, zelako nivela izan dugun sondikako taula gainean, eta beraz, eta gainera nik entzun ditut, hortxe euren kamerinotik pasa naiz, eta hortxe aritu dira eztabaidan nork irabazi duen beste honek, ez, nire ustez honek, beste honek, beraz, txibatu egin naiz, baina badakit, lan erreza ez dutela izan. Beraz, ez dakit, baina nik gogo biziz nago jakiteko nor den aurtengo irabazlea zuek? Zuek ere gogo biziz edo ez? Bale, bueno beraientzako gauza erreza izan estenez, eta 3 edo 4 artean moldatu behar izan direnez, irabazlean nor izan den jakiteko, lehenengo eta behin, taula gainetik pasa diren artista guztiak gonbidatu nahiko nituzke ona, eta eurek izango dira, gure gaurko protagonista guztiak izango dira, zuekin batera, gurekin batera, momentuan enteratuko direnak, 2013ko Txorierriko izarren distira, nork irabazi duen. Beraz,
guazen zuen herrikideak agurtzera, eta hementxe ditugu Txori Herriko izarren distirako protagonista guztiak hementxe datoaz! Badatoz, hementxe datoz, aberdino bai, orai bai! Jon, zuretzako ere sorpresa badaukagu. Baina parkatu, ez parkatu. Taula gainean nik agintzen dut, eta zuek ez zarete artistak. Baina sorpresa badaukagu zuretzako. Niretzako? Bai. Kontua da... Zer dantza bat egin behar diazu? Venga! Ez. Bueno, baita ez. Azteko eta behin... Bueno, hau benetan... Ez dago gioian, Azteko eta behin... 1.000 euroko maletoi txartel horrek kriston pixua dauka, da orduan gu ez gara kapazak izan hori hartzeko eta erabaki dugu zeu juteko haren bila eta zeuk ekartzia. Eta bien bitartean, nik tentazio bat izan du lehen, da Ileniak ere izan du lehen bere tentazioa, eta hau berak ere ez daki, eta gimnasia ritmiko pixka tengo digu, ezta? Aroa, eta ikusi dut hemendik handagola. Ugaitzek beti egite gozta berdina. Ala, jumarrura, bai, ikusiko zuzen bat pixo haukan horrek. Gero arte, ni bano. Bueno, ene. Bueno, Ilenia, Espainiako txapelduna izan zen, gimnasia ritmikan da nik lehen esan dudan bezala tentazio izan dut, txapela botatzarekin, eta berak ere izan du lehen gorana ikusi duenean zintarekin, da, bueno, esan du, egin beharko nuke, txalo bat, ez? Ilenia, arua? Eta plantxa. Minigonakin dagoelako. Bueno, jo nire itxura danez asko kostatzen zaio. Txartel pixutxu hori ikartzea, 1.000 euroko txartela. Jon, baltzatoz! Badator, kostata, baina badator. 1.000 euro, Jon! Ahí va! Epa! Zuretzat ez da. Bueno, niri honek kriston impresio ematen dit. Eta ez da nire eskuetan ekonko, irabazlea norden esan, eta irabazleari txartela ematea. Alizako zu, Carmele lagundu zu. Guri dagokigu. Carmele, Ilenia, ze, ja, esango dugu, edo? Ez, baina zergaitik ez ditugu artista guztiak ona gonbidatuko ditugu, ez da? Ez que begira, nire improvisatzea, bueno, gustoko dut, baina hau benekien, enintzen enteratu honek lehena gurten behar zirenik. Gonbidatuko ditugu artista guztiak taula gainera? Zuekin, 2013ko izarren distirako protagonista guztiak, hemen txatoz! ¡Apa, cuadrilla! Bueno, hemen txaitugu protagonista guztiak, epaimaikide maitagarriak etorri hona pixka eta aurrerako. Epaimaikideak. Bueno, momentuko kontuak dira, zuzeneko kontuak. Eta... ez dakit. Nik... Carmele, guapa. Nik ere ez dut saritxo emango. Eta beraz, gauzatxo bat egingo dugu. Zergaitik ez dugu Txori Herriko mankomunitateko presidentea eta Derioko alkatea lehen aipatu duzuela gonbidatzen. Pertsona bera da, Eta bera da, Lander Aiartza! Hemen txator, txalo Landeraren Arratzaldeon, bueno, eta aldez aurretik eskerrik asko, ona etorri, eta guztia bantolatza gaitik. Nola ez, bueno, neskamotilok, hau, erabat improvisatua izan da, eta nire esku... Zema kamara! Nire esku, ez da izango gaitz, nire esku ez da gongo, gaurko saria ematea, beraz, zuek esango diguzue, norri izan den normalan aurkezlak esaten du, baina nik paso. Bueno, horren eta zuek esango duzue. Esan beharko genuke sondikako publikorentzako ere badaukagula gure epaia. Eta 10 bat, ezta? Gaur sondikan egon den epaia publikorentzako. 10 bikaina!
Txalo, hau izan daitela zuentzan neskamutiok, hoitxe ba. Eta orain bai, ia, redoble. Irabazlea da, edo... Segundua. Bueno, ordu laurdeneko atzeen aldia egingo dugu, eta... Ez, lasai. Bueno, irabazlea da... Nor? Carmele Larrina! Hori zuzara! Bueno, kostatako epaia izan da egia zan, Jon da kuadrilla guztia, kostatako epaia izan da, lan honak ikusi ditugulako, eta... Bueno, esan beharra dago, esango dugu, ez? Gaur kontan, bi irabazle gondira, bale? Bi irabazle, bi talde pertsonen artia manatu behar izan dugu gure 1.000 euro hauek. Berdinketa gonda. Bai, berdinketa gonda. Bai. Beraz, irabazle bakarra egon biharrian, bi egongo dira. Eta gure gaurko irabazleak dira... Iker Elustondo eta Gigi B! Hementxe! Aiartza jaunak egon dago. Lander, Aiartza, Txorierriko mankomunitateko presidentea eta Lerio Kalkateak eman dago. Saria, 500 euro bakoitzarentzat, txalo duran neskamutio. Hementxe dituzue. Txorierriko 2008ko izarren biztirako irabazle handiak, zorionak neskamutio. Bueno. Iker, ez dakit. Orailen baino pixkat posago? Bai. Zer sentitzen da 500 euro irabazita? Nik eta bini eskerrak eman, zuei eta publikoari. Eta genuen espero eskerrik asko, benetan eskerrik asko. Bueno, Gerai, oraindik zure izen artisteko ez dut ikasi. Baina badakidan ziur da 500 euro. Zuk agian ez duzu baloratuko. Baina 500 euro lehengo 93.000 peseta edo zema ziren. Ai, zuke... Txika purtsue tradizionalagoa da bera eta... Ni oso gaztea naiz hori jakiteko, maitia. Ai, zuke zen dituen pesetak... Ez dut peseta ezagutu, nik? Si, claro. Ze moderna zaren bagenekien, hori bagenekien. Bueno, 93.000 peseta. Itxura hona, ez da? Bueno, bai, hola maten du, bai. Ze saltzera dan gure Carmel Larrinaga, Bueno, hemendik aurrerako enkalen ikuste duzunean superseria esan. Tipo hori supercelebrea da, Supercelebrak diren bezala, gure Ugaitz Alegria, Ilenia Baglieto, eta Carmel Larrinaga txalo bero bat eurentzat. Txalo bero bat. Epai! Txalo bero bat beraz, gure epaimaikidei, eskerrik asko benetan Lander Aiartzari ere, eta zelan ez, eskerrak eman aizkiego ere, izarren distirako antolatzaile guztiei, Txorierriko mankomunitateko euskara zerbitzuari, laguntzaile eta babesle guztiei, Derioko institutuari, epaimaikideei, apazue! Epaimaikideei, gaurko gonbidatu bereziei, eta zelan ez, jaialdi hau posible egin duten teknikari laguntzaileei dendenei mila esker. Eta nola ez, lehiaketan parte hartu duten artista guztiei, txalo bero hau! Guzti hau ez litzateke posible izango guzti horiek gabe, eta zelan ez, eskerrik asko zuei, beste urte batez, hortxe izateagaitik, hauze izan daena, guztako izan duzulakoan, hurrengo urte arte, agur!